zure dikatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurratuak salbatzera bilakia, erruki jauna. Jesus jauna pekatarien egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna gure alde ondoren egiteko, aitaren eskuina behar zaituguna, erruki jauna. Erroki dakigula, jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoi, jainko aita guztiruna, zure semea hil eta piztunera itortzen du gure fedeak. Egizu zure ongi naiz, eriotza zure semearekin bat egin den kontxo zure zerbitzaria, misterioen bidez poztu dadila, haren piztueran ere parte izateaz. Zure eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostolua Tesalonikare. Senideok, hildakoetaz zuek eskatzen egoterik ez dugu nahi. Goibel ez gaitezten. Itxarotenik ez dute beste horien antzera. Jesusi eta piztu zela sinisten dugun bezala, Jesusengan hil direnak ere jangoikoak harekin batean bereganatuko ditu. Eta horrela beti jaunarekin egongo gara. Postu ezazue beraz elkar, hitz hauekin. Jauna bezana, zuekin Jesu Kristoen evangelioa sartu honen ingurutik. Aldi hartan Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoitz. Aita, hau da nire nagia, zuk eman dizkidazunak, ni nagoke tokian nirekin egotea, nire haintza ikus dezaten, zuk niri emandako haintza. Mundua izan baino lehenagotik maite izan dauzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu dute zuk biak dauzula. Agertu dietik zure izena, baita agertuko ere zuk niri idazun maitasuna haiekin egon dadin eta nire haiekin egon dadin. Jauna
nahi esana. Gure bizitza mundu hontakoa betikoa ez dela denok dakigu, baina baita ere gure eguneroko martxan ez dugu erabat kontutan edukitzen. Normala da, eta gaur egungo bizimodua ere esaten dezake dena azkarrago doala, dena azkar hasten da, presak, agendak, betek eta estilo hortan bizi gara. Kasu batzuetan ematen du, abiadura handiko train batean joango bagina bezala. Eta tarteka ordea bizitzak geldiarazi egiten gaitu. Eta hoitako momentu berezi bat izaten da heriotzen bat gertutik tokatzen zaitularik. Gelditu behar daukagula eta horrek gogorazten digu zer gara, gure benetako izaera ez gaudela mundu hontan betiko eta ezin dugula errealitate hori ahaztu. Azken garaiotan gure herri senide asko despeditzea tokatzen ari zaigu eta horrek ere gogorazten digu errealitate hori ez direla asko izango baizik eta denok lehen edo berandugo egingo dugula buelta hori, pauso hori ematea tokatuko zaigula. Eta naiz eta heriotza beti gogorra izan, beti tristea izan, separazioa delako. Maite ditugunak ikustetik ez ikustera pasatzen geralako. Jesusek behin eta berriz hitz egin nahi izan digu guri esperantza emateko. Naiz eta heriotza gertutik ikusi, naiz eta jakin guri ere aiatuko zaigula, Jesusek nahi du kristauak itxaroten sendo bat eukidezanak ere bihotzean. Ez gerala betiko jaio munduetako, baina heriotzak ez duela azkeneko hitza. Ez dela dena heriotzarekin bukatzen, badagoela ere bizia heriotzaren ondoren, eta esperoa degura maitasuna gatik egin gaituen jangoiko ona. Hoixe da Jesusek guk garbi eukizia nahi duena. Horregatik esaten dugu, aitaren borondatea da, ni eman dizkidanak, ni nagoke tokian nerekin egotea, nere aitza ikus dezaten. Jangoikoak zoriontsu izan gaitezen egin gaitu, nahi du elkarrekin zoriontsu izaten saia gaitezela, baina erabateko zoriontasuna heriotzaren ondoren bakarra lor daiteke. Eta onda gaurkoan Pontxoretzako jangoikoari eskatzen dioguna. Bera, hil zaigu kristau bezala, jaiozen bezala, sakramentuak hartuta, eta orain jangoikoaren presentzia okadalikoa. Zenbat otordu prestatu izan ote ditu hain beste jenderentzako Pontxo. Eta pentsatu behar dugu, bizitza honetan Jesusek erakutsi digula besteen alde jokatzea, besteen zerbitzuan gauzak egitea, besteen mesederako guk gauzak burutzea, jangoikoarentzako oso gauza ederra eta atsegina dela. Gure erlijioan Jesusek hola erakutsi zigun, baita esanez bera etzela etorri, besteen zerbitzuak jasotzera, besteak zerbitzera baizik. Horregatik, denok jangoikoari errebutuz, Pontxori bere bizitzarengatik eskerrak emanez, eta esperantza sendo horrekin jangoiko on eta errukutsuak gure segidea goiko zeruartan hartuko duenaren esperantza. Berak handik gure handik ezak.
eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen zure semea salbatzaile ikotu duenak, epaile errukitzu harki bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Beraz, guztien aldein da, gu guztion betirako ez gaitezen. Egiago orainik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik egiru taldeekin batean, onesten zaizugu, pozez beterik kantatzen dugula. Afalondoa berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslegi eman ziren esanez, hartza zuen eta edan guztiok dutatik